Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Antxon Balberderekin hizketan. Iruñera ekarri du Antxon Balberde kantu eta hitza kontzertu zikloak, 7 kontzerturen aldia. Kultur arloan Antxon Balberderekin mintzatu gara. Eusko ikaskuntzarekin batera, biek elkarlanean hemen Euskal Herria irratian egiten dugun saioan. Kantutegi zahar askotxo, izanik eta ezaguturik ere, erreferentziarik ez dugu izan oen gutxirarte Charles Bordesek eginikoaz. 19. mende amaierako lan ez ezagun hau bere eskutara noiz eta nola iritsi zaion azaldu digu lehendabizi Antxon Balberdek. Duela, gerra garaian, Euskal Herritik Amerikaldera askok joan behar izan duzutela. Eta aitako batzuek, lan asko indagero berriro Euskal Herriga itzuli ziren. Hoitako bat Miangolarra apellidoa zuten, bat ez bere bianaiak, Augusto eta Paco. Ameriketatik bueltatzerakoan, Parisetik pasatu eta sartu zen Pariseko Biblioteka Nazionalean, Frantziko gaur egun ustuz dela François Mitterrand biblioteka. Eta han aurkitu zuen liburuska bat. Izenez, 12 chansons amoureuses du Pays Basque. Eta nola berak Donostian ja montatu abazuen grabazio estudio bat, eta nian arrekin askotan lanean nenbilela, eman zidan liburuskari esan ez, ara, hor daukazu, niri iruditzen zaitu interesantia dela, eta hitzazu horrekin nahi dezuna. Hartu nuen eta gorde. Baina beti, asmoa izan dudez buruan horrekin grabazio bat egin bertzela, meretzi zuela, ze 12 kanta horien artean daude, nik uste dut daudela behintzat gure kantutegiko batzuek ederrenak edo ederrenetakoak. Adiosen, maitia esate baterako, beste denak dira oso derrak, baina batzuek behintzat espezialako zuena. Eta azkenian, denbora urteak pasa, eta azkenian ja pentsatu nuen ordua bazela eta hainber nuena dizka, eta egin nuen, eta hori da horren ondorio da diska hau. 12 amodio kanta euskeraz, 12 chansons amoureuses du Pays Basque. Hor bilduma Bordes, liburuaren egilea da Charles Bordes. Hori zen Tours inguruan jaiotako tipo bat, musiko bat. Eta kasualidadez edo Euskal Herria etorri zena. Hemen entzuzitun kanta batzuek, batez ere txorinoak jaiolan, eta kantarrekin diluratuta gelitu zen. Eta pensatu zen Euskal Herria etorri batzela berriro, lan egitera, kantak gintzera eta gero publikatzera. Hori diru asko ez zuen persona batentzako gauza zaila zen, baina berak lortu zuen Frantziko Minister de Instrucción Publikek dirua jartzea. Eta etorri zen Euskal Herria, egin zuen lan hori, egin zitzuen beste lan batzuek ere bai, publikatu zitzuen gauza batzuek ere bai, eta utzi digu tesora handi bat. Eta beste importantzia handia daukan beste gauza bat ere egin zuen. Eta eman zuen hitzaldi bat, antologikoa. Hitzaldi hortan repaso eman zion euskal kulturari batez ere musika. Eta hitzaldi horren meritorik handienetakoa izan zela eragingarria beste batzuek lanian hasteko. Eta hortikan etorri ziren gero euskal kantzionerak eta egin zituzten jendiak, Lamazu, Aita Donostia, Azkueta eta beste batzuk ere. Eta horrek etzan izan hasierako puntua ez, baina behintzat indartu orduan sentitzen zen euskal kantuaren zer importantziari, horrek berak eman ziren importantzi handiago baina. Bilduma hortatik hartutako kanta batzuekin, 4-5 kantakin egin dut lehenbiziko zatia. Eta gero ja pasatuko naiz, nik azkeneko 30 urtetan egin dituten kanta batzuek saiatuko naiz hor.
ematen musiko batzuen laguntzak. Eta karriko ditut, hori, Carlos Jimenez, pianoa, eta jotzen, eta gero kuarteto, ez dakit kuarteto, o quinteto, quinteto, cuerda, sok akompañamentoak egiten. Amabi, amodio kanta, chanson amoureuse du Pays Basque français. Amabi abesti dira, eta zerbait gehiago ezagutu nahi dugu, bai liburu honetaz eta beraz repertorio honetaz, denak kantu tradizionalak direla, hoi ziurtatu digu Antxon Balberdek. Danak, amabiak dira tradizionalak, baina berak egin zituen musikatu eta arregluak eta egin zizkion. Gertatzen dana, arregluak direla bere garaikoak, eta gaur egunerako nahiko desfasatuta daude. Horregatik, danak berritu, Carlos Jimenez egin ditu, danak berriak. Eta berak egin zituen bilduma batzuek hori izan bere lan bakarra izan. Asmoa zuen 200 kanta publikatzeko, baina hil zen, eta marez aurrera jarraitzerek izan du. Baina baita bildu zituen noelak, Canciones de Navidad. Eta horien artean ere hortza sartzeko ere asmoa badut. Zu bat zordun eta publikatu argitaratu intzun imprentatik, orduan ale gehiago egongo dira, Mitterrand edo Pompidou zentru. Bai, han egongo da, han dago ale bat, besterik ez dut ezautzen, ez dakit. Eta handikan, ateratako fotokopia gehiago ez oso hori argitaratzerik balego, izango litzateke edizio polita. Betire eta konzeptuan da esan duzu, batetik noski zure azken lan honetako kantak, baina zure repertorio zabal horretatik hartuak beste batzuk. Eta hemen, pixka zabaldu dezakegu planua ez, zeure lana egiteko moduaren ezaugarria hoxe, ez dakit bi partzela diren edo bi nun bat egiten duten, bata herri kanta edo esan ditzekena, baina bestetik beti interes kultural honekin, ez? Balio kultural ondare hori atera poetak ezagutzen eman, beti asmo divulgatibo bat zure lanien. Bai, ara, eta gainera kanta tradizionaleakin hasi ginen, eta gero ja nik landu izan du ditut hemengo gure herriko poetak. Eta gauza batek bai orgullo hartzen oso konten nago egin dute lauez eta egin duten lanenakin. Nik uste hor nire lanari esker, ez da egiten gehiagi izatean, baina lauezeta ezagunagoa da, ezaguna izango zen oski, baina nik errestu indut lauezeta ezaguna izan dadin bidea. Eta horrek asko zatzen pozten dago. Lauseta aurretik ere Lizardirekin, igual Lizardi ezagunagoa zen, baina hor ere gauza bera. Bai, Lizardi oso ezaguna zen, eta gainera ni ez naiz, nik landu dut Lizardi, baina baita Benito, Letek eta beste asko, Lizardi jende asko kantatu du. Halare, Lizardi Euskal Lirikaren gailur bat da noski eta beti merezi du lantzea. Beste poetak ere bai, lehen esan duten bezala, nire ekipua daukat, Gandiaga gustatzen zait asko, eta erabili izan dut, eta nola ez, nire bihotzeko laguna, Xabier Lete. Eta nire akatzetako bat da hori nien naizela gauzak letrak egiteko. Eta orduan besteak egiten dituzten letretara jo behar dut. Noiz zerbait egin duzu, ere? Azkenik, duela 10 bat urte edo atera nuen diska batian, 87 izeneko diskan, azkeneko kanta nik egindako letra darama. Eta agintzen dut ez dut gehiago egingo. Oso txarra. Zein estezu horre pelukari jantzaudeneko hori? Bueno, izpilun aurreko bat, hori jolas polita da. Bai, izpilun aurreko gogoeta bat, eta bueno, hasieran farra gurea ematen zidan kanta horrek. Eta gero ez da merezi da. Ez nien naiz poeta, hori garbi dago. Egin izan duzuna, da bestek kantatutako ura, no esaten da, hori puesten balorrez, edertu, beste musika batzuk eta sartuz, zenbaitetan beste bersioak eginez. Hemen dator beste elementu, beste zaugarria, eta eguneko kantagintzan are gutxi, egungo musikan. Baina zuen denboretan ere, etzineten asko, formazio musikala hartuta, eszenariotan da ibiltzen zinetenak. Orengo gaztetan ere batzu gutxi, eta zuen garaietan ere esan dut musika ikasi gutxik egina zen duten.
ni dakian ez dakit Benito guztuz kantatzen zuela Orioko koruko, parrokiako koruan, eta beste, ara, Imanolek egin zuen, beste inorek egin ez duen gauza bat, eta da, kantatzen ikasi. Eta hori oso importante, nola ahozkatu, arnasa nola hartu, nola bota, eta nik izate bat ego neonek ere, ez dakitze hori, nola egiten dut, huevo, ateratzen zaitea bezala. Berak bai, eta berak ikasi zuen solfeoa eta kantua, Imanolek. Baina ikasi musika ikasi, eta etxetik ikasi eta Brahms eta lakoak eta hori bestek ez. Hori, bai, egia da, ni bakarrik, gehiago ez. Eta saiatu izan zara, eta zenbaitetan ere inkorporatu eta indezu, eta bestetan, zure komposizioetan ere sumaliteke formazio hori. Bai, era diferentetan, baina bai, ara bi musiko izan dira gehien erabili ditutenak, bat Brahms, evidente, bai, batez ere Lizardiren diskan, ez? Eta gainera disimului gabe, hor ez da pekatua Brahmsen musika erabiltzea. Eta bestia Bela Bartok. Brahms nire etxian, San Dios zen, nire aitazanak euskera ikasteko erabiltzen zituen Lizardiren bersuak, errezitatzen zituen magnetofoi baten aurrian, eta musika da fondo bezala jartzen zuen Brahms. Lizardi eta Brahms eta euskaltasuna eta poesia eta gauza baita nahi nire barruan sartu daude koktel bat bezala. Eta Bela Bartok, Bela Bartok berez bere musika asko maite dut, nik uste dut 20. mendeko oberenetako bat dela, Stravinsky eta Bartok nik uste bitok, eta gainera miresgarria da Bartokek eta Kodalik eta hor Zentro Europan egin zuten bilduma lana eta ezagutzera emateko lana eta oso tipo importante izan zen. Eta, hori gero hitzak horri, edo hitzak esan ditugu, olerkari horienak eta ustaketa hori aberasgarri gertatu da, baina berriz esaten dut, ez da oso maiz erabiltzen den planteamendua. Esan dut, kantagintzak, Euskal Herriko kantagintzak dauzkan, gauzak iteko moldeak eta sinplegi, errepetituegi, ez zote dira gertatzen nuen. Nik uste gertatzen dena da, behintzat alde batetik, euskal kanta, euskal musika, egondu da beste zerbaiten zerbitzuan, ez? Eta horrek nik uste behartu duela pixka bat gauzak nola egin, eta ni ere hortan ibili naiz noski, hori ezinezkoa zen ez ibiltzea, baina nik beti saiatu izan du naiz hortik apartatzen. Eta nire musika izan zedila, hori musika, ez? Eta musika euskal testuakin eta euskal kontestu batian, eta baina kontestu orokor batian. Kultur arloan ari gara hemen Eusko Ikaskuntzarekin batera Euskal Herri Erretaian egiten dugun saioan Antxon Balberderekin hizketan, eta puntu honetara etorrita, tesia duen kantaren bat edo beste baita Antxon Balberderen errepertorioan, eta gehiago esanen duguna kantu emblematiko bat ere hortartean sartuta dago. Jorge Oteizaz, inoiz baino gehiago hitz egiten da garai honetan, bizizan balitz 100 urte beteko lituzke, eta bere lana eta bere pentsamendua eta baita bere olerkilaren ezaguna bihurtzen ari da, baita hainbatean ere mitifikatua. Bada, Antxon Balberdek bere errepertorioan badu Oteizaren tesien dialektikan eta kritikan sartzen den kanta bat. Kanta hori, nork egin zuen ere ezautzeko modukoa da, Aialdek, alegia Antxon Balberderen aitak egin baitzuen. Euskal sustraia nun, harrikoskor zarretan, kromletxetan, horrez baizik hizkuntzan euskeran dagoela tapatu beharko lukela, hala esateko ausardia izan zuen Antonio Balberde aitak Jorge Oteizaren aurrian. Beaz, baten bat izan da hor ausardia duena Antxon Balberdek azalpenak. Hori bat edo beste hori nintzen nire aita zena zen, noski. Eta askotan esaten du, nire aita kapaz izan zen hori, eitzakin hori diskutitzen azteko, eta gainera
Oteiza asarratu ez. Hori gauza zaila da. Oso gauza zaila da, baina nire aita zanak hori lortu zuen. Bai, Oteiza lehenu aipatu zu, ja oso laguna edo gutxi, oso laguna. Asko ibili zen nire aita zanakin, eta lana elkarrekin egin zuten, nire aitak oi hartzen zuen etxe batean, eta tratu handia dugu beti. Bai, eta nik Oteiza maite dut, ez dakizu nola. Bai, baina tesia da, azken baten eta Euskal Sustraia, eta herriaren arimariaren mamia non da harriko eskorretan, kraunetxetan, eta ez zen ez hizkuntzan, eta hori da izuzen Oteizak zeukan utsunia hizkuntzarena. Dudigez. Ara, ointxe irakorri dut Luis Núñezen estudio bat, Euskal hizkuntzari buruz, eta berak ere gauza bera aipatzen du. Batzuek badaude behintzat intuizio handiz eta euskal hitzeri buruz eta euskal filologiai buruz gauzak esan dituztenak, baina hori faltan zaie euskera ondo jakitea. Gaitako bada Jorge Oteiza, hori zuen bere hutsune bat. Eta beste bat, eta barkatu ez daitela, baina Julio Caro. Arrek ere, hori falta zuen. Baina, bueno, bai, arazi dezu. Horrela dira gauza, bai. Eta propio entzion orduan, eta peskate, itak esaten zuen eratik eta nola zen, harreman personala bai, kosko tanden egina izan zuen, edo garai horretakoa izan zen, olerkiaren komposizioa eta... Olerkia da, hogeita zortziro behatzikoa. Horrelako bai publikatu zen. Bai, liburu edar. Beste, gero entzun behar izan zitu, noski Oteizak zuzen, gero ere hizkuntzan ingurutik, sustraiak, etimologiak eta egiten da. Disparatu ni xamarrak ere, filologoen esanetan, gero berak filologoen kontra ere, esaten zituen baina. Hori da, hoxe bera aipatzen dut nik lehen hau, bai, disparate batzuek ere esaten zituen, noski. Eta, ezin izkoa da, disparate ez izatea, euskera jakin gabe, euskera lanetan eta sartzen da. Euskel sustrai herri honen mamia non dago hauxe duk nere ustea ez kronletxe ez dolmenetan ez harrikostor zarretan itxaso bazterretxetan da mendi baserrietan oraindik bizirik baina utzakon ilunpetan estaltzera dijoakigu hizkuntza gurean mendian otea botoi horiaz betea Jorge de Oteiza iaiz, hola gizonen semea. Ire mailuak ordea, irudimenezko mailu horrek, ez dirikita aukirik. Utsa moldatzeko joak ez baitute soinurik. Bihotzaren zat baizik itxaso bazterretxetan da mendi baserrietan oraindik bizirik baina utzakon ilunpetan estaltzera dijoakigu hizkuntza gurean mendian otea, botoi horia zetea, Jorge de Oteiza iaiz, hola gizonen semea. Euskal sustraia nun ote dagoen hortxe galdera, hortxe aialderen tesia,
eta konfrontatuz Oteizak zuen ikuspuntuarekin. Antxon Balberderekin mintzatu gara, hemen kulturarloan, Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur divulgaziorako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.